Arratsaldeon eta eskerrik asko Zerukotik lurrekora zikloaren lehen hitzaldi honetara etorri zareten guztioi. Zeruko argia 1919an sortu zuten kaputxinoek Iruñan, eta beraz erabaki dugu aurten argiaren mendeurrena ospatzea. Ezakidala lan edo ez, batzuk esango dute baietz edo ezetz, guk ospatu ino dugu. Argiako lantaldean garbi daukagu zergatik iritsi den euskera hutseko komunikabide independente bat 100 urte betetzera. 100 urteotan egon delako bizi nahi duen herri bat, argiari eutsi diona. Beraz, eskerrik asko hasteko argia jendeari, komunidade horri esker delako posible mendeurreneko ekitaldiak antolatzea. Urtean zehar Euskal Herriko hainbat lekutan egiten ari garen ekitaldien artekoa da Zerukotik lurrekora ziklo hau. Izan liteke argiarekin lotura trinkoena duen ekitaldi sorta. Aste honetan, iluntzetan San Telmon hemen bertan gozatuko duguna. Izan ere, ziklo honek aztertuko du zeruko argiak eta argiak mende betez egin duten kazetaritza. Komunikazio proiektu honi ezurrari helduko dio. 100 urteko ondarea biltzen du zeruko argia bikote horrek. Herri honen 100 urteko historia pusketak dira bertako argazki, ilustrazio, testu eta esperientziak. Baina nola iritsi altxor hori apreziatzera? 100 urteko informazio uholde hartatik trago gozo bat nola egin? Gaur, Koldo Izagirren eskutik egingo dugu murgil, zeruko argiaren historian, eskerrik asko, Koldo? Eta bueno, idazlearen gana jo genuen, euskerazko prentxaren ezagutza zabaladulako eta begizorrotza. Argia jendea garenok, astero jasotzen dugu portada historiko baten lamina, eta atzealdean, Koldo Izagirreren testuak pistak ematen dizkigu. Garaiko gertakizunez, titularraz, irudi jokoez. Gaurko hitzaldirako ez diogu portadarik jarri puntu gisa. Ez da garai historiko edo gai zehatzik ere. Gai librean utzi dugu eta mendearen umeek munduari desafio bota digu lehen puntua. Así que pentsa ostean zer etor daiteken. Markatuko duzu, baina hau komplikatu xamarro da. Horre. Ba. Esan dizuete, ba, oraintxe, irakurle gisa nagola kontratatua, eta ba, alaxe izango da, hau ez da itzaldi izango, baizik irakurketa. Oroar. Atentzio handi eskatzen du, saiatuko naiz ondo irakurtzen. Eta umore pixka bat sartzen tarteka, baina nik uste dut nabarituko dela testuan ere umore apur bat edo distantziarekin guk halako mandezagun irriño batekin edo entzun genezake irakurri bintzat ala egin liteke. Ba. Mila behatzireun da berrogeita amazortziko abenduan urteko azkenalean Zeruko Argiako zuzendariak PL sinadura gutun ageri bat argitaratu zuen. Euskal Herriko giza semeari karta bat irekia, hori zuen titulua. Zergatik giza semeari, pentsatzen dut, oro har, giza semeak ordezkatzen zuela gizakia, batetik eta bestetik gizasimeek testuagatik. Gizasimeek eramaten zutelako dirua etxera. Haiek ziren ekonomiaren, uste dugu esango jabe, baina sortzaileak, txakurrena egiten zutenak, sobretik, patrikarako, eta hori, dana. Beraz, honela dio zuzendariak. Euskaldun baino euskaltzaletasun gutxiago ikusten dut. Euskal Herrian 4.000 kilo edo hortxe-hortxe jaten dira goxoetan egunero. Urtean 40 milioi baino gehiago goxoetan euskaldunek galdu. Edo irabazi, baina tira.
Eta zenbat euskerari eustegatik eta euskaldunen hizkuntzarekin beren nortasuna, zuzentasuna, kristau ohitoren garbitasuna eta aberastasuna? Nork erantzun nere galderari? Neronek. Zeruko argiaren zuzenbide naizelarik, badakizkit gure euskaldunen goraberak. Zer gorabera? Mordoska polita errez eta pozez ordaintzen dula zeruko argiaren saria. Batzuek ederki lan egiten dutela herriz herri. Afiliatuak lortzen, pentsatzen dut. Baina zenbat zeruko argiagatik, bere hizkuntza xamurragatik, bere nortasun eta antzinako itura eusteagatik, 20 peseta ez eman nahian dabiltzanak? 20 peseta, asko alda? Zer erosten dituzu 20 pesetaz? 40 karamelo, edo 2 litro ardo, edo jaio zarela esaten dizun zertifikadoa. Eta zeruko argia, seguro asko bezperan edo aurreko astean papeleon bat egin beharko zuen, 12 aldizkari hainbeste lan paper, selu, zabalketa eta bar, eta alare ordaindu nahi ez. Halakoak hobe dute, zeruko argia hartu baino, ikuloan edo soroan edo mendian, abere artean atera gabe lan talan jardun. Nere ustez, edo zein aldizkari mardul edo kaskar, dotoregi da buru hoietarako. Horregatik, zeruko argia beste eraz, ateratzeko asmoa dugu. Galestiago, jakina. 20 pesetaz ezin dugu gauza honik atera. Galestitxo, baina gauza dotorea eta gaurko egunean izan behar diren gauzak bezala. Dotoretasuna, beraz. Ez da periodiko izango, erlijiozko aldizkaria baizik, baina periodiko itxuran edo. Bere sailak izango ditu, batez ere jolas saila, gazten saila, leku guztitako berri saila, baserri eta itsasoko goraberak dakarkien saila, eta abar. Horrengo urtean, bere ala horrengo ja, berritasun hauekin azaldu zen. Inmigrazioa Euskal Herrian. Jadanik ez da ogia gizak jakien oinarri, ez da ere bizitza kostatzen denaren neurri. Hau pagazte, mutil eta neska. Baina ale bakarra aterazen urte osoan. 60an, 3 aleatea ziren, eta 61an eta 62an etzen alerik atera. Irurogeita iruan atera zuten atal bat sortu zuten, ez da iru puntu jarraian baita, ez da baita puntu jarraian, beraz bazekiten zer, bazekiten bazka eman behar zitzaiola irakurleari, ez da bai da akarra, disputa, argumentazio pixka bat, saltza jartzea. Esamesak atala ere sortu zen, orduan Arantzak sinatua hasieran, gero Urretatar Miren Arantzak. Eta 63an zeruko argian hasi zen, nire ustez importantea, Eibarko nukleo bat, Juan San Martin buru, baina aldamenean Serafin Basauri eta Imanola Espiur. Figura onak irurak eta batez ere San Martin polifazetikoa eta oso ugaria idatzian. Ugaria egia batzutan. Bueno, Juan San Martinen artikulu bat, apaino bat zaukan zena berak ere publikoa katiatzeko. Eta hause atera zuen, nik uste, bere lehen artikuloa, zeruko argian. Unamuno ala Loroño, norote da lehenago. Beraz, hori, nahi eta nahi ez, irakurri beharrekoa da. Galako titularra. Interesantea da orain, distantzia honekin ikustea, zeinen dotore idazten zuten batu aurretik dialektoa pixka bat menderatzen zutenak, beren herriko euskera dominatzen zutenak. Benyora Ezkeriokan, gehientzuenok izango zarete jakinaren gainean, igezko urtean, azken aldera, Bilboko udaletxean erabakizala Unamuno sanari oroitzapenezko monumentu bat egitea. Hortarako Brigadas de Navarrako plazan aukeratu hemen zan, eta hortatik sortu da eztabaida. Errez konprenitzekoa da, Unamuno batentzat plaza hura etzela egoki tokia. Otorduan, tarta sardina herriekin
nahastuarik jartzea bezalako xea. Izango litzateke, alegia, tartarekin batera sardina herriak nahastea. Erlijioz, politikaz eta koindararen begirapenez, alkarrengandik erabat urruti dabiltzanak ditugu. Bueno, Naspila edo hortatik, gero la Gazeta del Nortek eta atera zuen, Unamunok ez zuela inolako monumenturik merezi Bilbon eta olakorik ez, eta ez Espainian. Eta honela dio San Martinek. Ta agiri danez, Euskal Herriak sekuletan mundura eman duen pentsalaririk haundienak ez omen du monumentuko eskor bat ere merezi. Hau ez da guztia. Orain, Galdakanoko ziklista bazkun bat ari da lanean Loroñori monumentu bat egiteko. Loroñoren izenean joango omen da, baina izan txirrindulari esportaren irudiz izango omen da. Ta jakina ez du inolazko eragozpenik. Ez Loroñoren aurka nagolako, ta ez gutxiagorik ere, baina Unamuno zanak merezi etzuena nola liteke Loroño denak merezitzea? Paradoja honek Unamunoren paradojak txikitzat utzi ditu. Jakitun bati ukatua oraindik bizi den esportman bati eman, bapo, tagula zai, badirudi hainbeste makurkeri ikusi beharrak zeharo mututu gaituala. Horren besteraino ahuldu ote da errazoiaren eta zuzenbidearen indarra, beldurrak ala nagikeriak menderaturik bizi algara, nunda gizonaren zentzuna, hemen ere alperrik aterako litzake Diogenes farolarekin. Bueno, horraitiok zorionez, euskaltzaleon artean Unamuno ganako izotza etenaz dijoa. Hontaz, Inurritzaren Unamuno eta Bendatzek, liburu bat, Inurritza alias bada, Salvatore Michelena da egilea, Arantzazuko praia. Lan bikaina egin du lehengo otzaldi horren aurka liburu hori argitaratuz. Hor nunbait argitaratu zen, ez zuen baimenik izan. Lastima liburu hau zabalduago ez egotea. Azpiz, ja, adierazten zuen zabaldu, interesantea zela liburua eta izkutuan lortu behar zula eta beraz, zabalduago ez egotea, tamales, ba, ja, klabe hoitako bat izate zen garai hartan jakiteko ba, debekatua zela. Unamuno gure txaitzat asko jo dute, batez ere bere La Cuestión del Vascuence gatik, baina ez arrazoi justuz. Eta, honela, aipatzen du, Fagoagak ere, esaten duela, el espíritu auténticamente vasco de Unamuno permanece inalterable a pesar de esa actitud contra el vascuence. Horrako gauzak esatzea. Giro horrek ekarri du filosofo handi bati oroipen aukatzea eta oraindik iran orain bizidan baserritar bati eskaindu nahia. Baserritarra delako egingo balieke monumentu hori gaitzerdi, baina ez baitzan horregatik eta horrela segitzen du. Honek eta txiste batekin amaitzen du polita. Gauzak nola bihurtzen diran. Horrela Di Stefanok irratiz kantatu behar zuen batean ezagun batek harriturik esan zidan. Futbolista bikain hau ahalmen handien jabe dek, ez nian uste horren kantarin ona zanik. Orduan esan nion, bai ala dek, eta gainera Kubala izango mendek pianoa joz laguntzaile. Bueno, ordan lehenbizikoz, Azurmendi atera zen esan ez, ba, Unamuno daukagula, ez dagola, ez lehenagorik, ez urrengorik, Unamuno baizik. Eta berarekin Larrabetzuko karrerista ba, alderatu ezkero ba, biztatik alduta atzean utziko lukela. Baina inork ez dauka noski tonto izateko obligaziorik. Baina badirudi ezen sekula santa guztikoz ilargian bizitzeko boto egin duela zenbaitek. Bilbon derrigor monumentu bat egin nahi bada, Bizkaiak badu merezi duenik asko. Ta adimena zaindu dutenek ez badute merezi zergatik ez egin Laurak bat edo probintzien anaitasun agiritzat edo Bizkaian den hainbeste langile izkutu izengaberen omenerako, soldadu ez ezagunari bezala, ba, langile ez ezagunari. Ez da?
Bueno, ez ote dute merezitzenago munduko karrerista guztiak baino. Bueno, gero argizale delako batek hainbat arrazoi ematen ditu, Unamuno gora, Unamuno bera, ezta, eta bueno, Euskal Herriak sekuletan mundura eman duen pentsalari handiena Unamuno dala esan duzu, eta nun daude Zubiri, Zaragoeta eta horiek, ba, horrelako kontuak. Gero San Martinek, ostera, eta oh, interesantea da, ze berak mea kulpa moduko bat egiten du, baina modu interesantean. Aitortzen dut Sutsu idatzi nuala, baina ez da gutxiagorako. Gaiak bere mamitik ekarren bigun jokatu ezina. Gainera, gauza Sutsu eta eraginkorren premian gera. Euskerazko astekari batek epelkerien lapikoa baino zerbait gehiago izan behar du. Hau gaur egun interesantea. Hori da Etxepareren erara euskera plazara ateratzeko bidea. Zeruko argiak erabiltzen dituan gaiak gure inguru laburraren esparrutik ateratzen espaditugu, bere etorkizuna itotzeko bidera daramagu. Irakurle berrien oihartzunerako izango da bertako gaiak ahozago erabiltzen badira, eta uste dut hori lortu zuala Nerearek. Unidad arratsaldekoak kate ederra ezarri zion bere ondorio, Luis de Cantabriak izenpeturik. Ta Unamun horin izenari on egin badio ere, ez gutxi Zeruko argiaren ari. Bueno. Eta hemen argudioa, dialektika, zera, ez da baidak interesgarriak dira, ba, argudiatu egin behar delako, ez da? Eta horrekin asko ikasten da, asko disfrutatzen du irakorleak. Loroñok Unamunarekin ez daukala zerikusirik. Hor dago gakoa. Unamuno eta Loroño zuzenki ez dute zerikusirik, baina bai gauzak bere orpotik atera eta itzulikatu dituan giroak. Jakitunak eta deportistak maila berean ezik, ez ezik, aurretikoak atzean jartzen dituan giro madarikatu baten egintzak dira. Esportaretzaz herriak jarri duan uste bihurrituan emaitza da. Unamunok mundu guzian berakin duan itzalari jaramonik egiteke, bere izenarentzat monumentu baten eskariari buruz eztabaida dabiltzaten artean, Erdipurdizko esporman, Erdipurdizkoa diot, bere egintzarik aipagarriena geografia ezagutzeke Buelta Espainia bizikletan behin irabazi zuelako. Zentzunez eta jakintzaz, Espainia ezagutu, maitatu eta goratu zuen Unamunorekin konparatzea alde. Ba, delako horri monumentua egitea bururatu aipatu eta aurrera eraman, inorgitzik jaso gabe asmo tonto horri kontuak eskatzeko. Holaxe, eta nondion, ura idatzi nuenatik ona gauzak oso aurreratuak dijoaz. Galdakanoko bazkun horrek Euskal Herri eta kanpoetako soziedade askotara idatzi du diruzko laguntza eskatuz. Bizkaiko herririk gehienetako tabernetan suskrizioa irikiz, listak jarri dira dirua biltzeko. Nere begiekin ondarroan ikusi nuen lista batean, izen lerrokada baten ondoren, adar jotzailearen batek, hau jartzen zuan. Batek, bere buruagatik, batek, 25 peseta, eta azpian beste batek, 0,50 peseta. 0,50 peseta. Holaxe, euskeraz jarrita. Gauza hauek ez aldira harrigarriak. Badegu zer lan gure herri hontan, zentzu gutxikoak ongi ulertzeko arazoetan ere horrela ibili behar. Egiak ez omen du indarrik ez jakinen herrian. Bueno, gero, ba, Kaminazpi, Jose Maria Etxaurru Gondarroak egin zuen alako zea bat oso interesantea, ez naiz asko luzatu kontan, baina berak dino, ba, berak ez dakila ezer, eta beste baino, zeo zer bazekien, ze hau gudarietan ibili zen, eta gero esklabo trabajadores batalioietan, aritxulegin, beste askorekin batera. Beraz, ba, bazekien zeo zer. Eta Errepublika denboran zala uste dut, ez nago ziur, estatutuaren eztabaida egoala. Unamunok bere ustez euskara garbizaliak oker erabilen hitz bat oinarritzat hartuta euskararen aurkako hitzaldi luze bat egin eban Madriko parlamentuan. Asko daki,
Ba, ki hori ere. Unamuno gizon argia izango zan kontixu, baina neuk be berari monumentua jasoteko ogerleko bat ez neuke emongo. Ez katoliko modura, eta ez euskaldun modura. Ba. Gurutzan solak antik urte betera berriz Unamuno ala Domingo Agirre. Domingo Agirreren alde, ze Unamuno hori azkenean urrengo urtean ipini zioten ba monumentua. Eta Domingo Agirreren alde egiten du ba, urte berean Donostian egon zen alako zea bat ez da. Jaialdi bat eta Unamuno kaldi berean edo zeak izan zituen itzaldiak eta ez da. Unamunok Donostian izan ditu itzaldiak eta goraipamenak ofizialki nolabait esateko. Domingo Agirrek ordea zer merezi izan du hemen bertan Donostian. Jaialdi bat, antzerki bat, samurra bai eta txalogarria, baina garo usaia ikusi eta entzutera betikoak joan ginen, honea etorri zaten guztiak bezala, betiko taldetxo zintzo eta apala. Etzaio Donostiko herriari deio zen bat egin, kresalaren egilea ezagutu dezan. Alare, ez Unamunok, Domingo Agirrek merezi du euskaldun leialen oniritzia eta omena. Eta honela, Gurutzan Sola, ekonomista eta zurra, belaunaldi berrikoa, honela amaitzen du bere artikuloa. Ederki dator Orixeren esenplua. Kamoen zen antzera ez ditu, Kamoesek, ba, zera, os luzia da idatzi zuen, ba, nolabait, herri poema nazionaltzat edo hartu dana, imperioaren kantu bada, os luzia da, gerrarien eta konkistatzaileen zea bat. Leizter zeakin, hemen Getarien izango dugun horren antzeko bat. Interesantea izan liteke, eskaintza bat egitea, zera, kantu, bueno, ez dut idea ike mango gola, zera. Bueno, ederki dator Orixeren esenplua. Kamoen zen antzera ez ditu hartzen kantagai gure herrietan estatua zondratzen ditugun beste denbora bateko gizon sonatuak. Herri baten arnasa mamitu dezadan, dio bere poemaren lehengo bertsuan, ez da zehazki horrela, baina tira, baina ez aberats arlote batzuek bezala arrokerizko aparretan mozkortuta joandako denbora urrezkoa gogoratuz hauren jauregia erortzen usteko, baizik atz emaiogun aldarrikatzeko hontan iraun dezan. Horrela ba, argudiatzea, ideak, idea berriak hartzea, plazaratzea, zorrotzi idaztea, ez da aski. Gure izkeran txertatuak dira hainbat topiko eta hainbat zaharkeri eta ezertarako balio ez duten edergailuak. Zeinen oso zaila da estilotik konformismoak entzea. Horri gertatze zaio, ze gaztea da eta mundu aldatu nahi duten hoietakoa da. Nola esan dezake, nola aipa dezake hontan iraun dezan, ez ba, guk. Hemen datorren indarra da, eta etorri zen indarra zorionez gazte, hauen, gazte di honetan, hontan ez irautea, baizik beste zehozertara pausoak ematea, eta hain zuzen irautea ez da bizirik segitzea pausoak ematea da, ez da, etengabeko aldaketa. Bueno, holaxe, estereotipo literario bat da, eta ezertara ez datorrena. Zehazki, hola da, nola baita esan, bere poema hori euskaldunak izenekoa, hau xe da, introito bat egiten du, eta jainkoari, edo, espiritu ahaldun bati, eskatzen dio inspirazioa. Hau da, zatozki da goi arnaz, eizun erekin lan, herri baten arnaza mamitu dezadan, geroak esan beza, herri bat izan zan, edota atxe maiogun, ontan iraun dezan. Ba.
Hor lehenago aipatu du San Martinek Unamuno eta Bendaz liburua, Michelena Salvatorek egindako panegiriko bat edo Unamunoren defensa bat. Askotan gertatzen zaigu euskaldunoi askotan bai. Uste dut nik holako debatetan eta arazo unibertsala izan behar lukena arazo eusko-baskoa bihurtzea. Kasu hontan garbi dago Unamunorekin horrela egin zutela. Eta hor zurrunbilo handi xamarra egon zen Unamunoren inguruan, derrepente euskaldunak hasi ziren errekuperatzen. Etzen hori bakarrik izan, Martin Ugaldek egin zuen liburu bat Argentinan publikatu zuen, nik uste dut Venezuela zagoela oraindik, Unamuno y el Vascuence ekin editorialean. Gero berak, Martin Ugaldek berak egin zuen antzerki bat Amagaxo dago izeneko. Eta Amagaxo dago, ama hori euskara da, Gaxo dago eta Miguel izeneko bat ere badator, kanpoan zegona, badator amaren zehara eta rekuperazio bat. Bat ere interesik etzaukana gure kulturarako, baina horrela ziren gauzak. Eta baino interesantea da argumentazioa edo zeren bila betzase oso zaila da defenditzea euskarari irainak besteik egin etzizkion persona horrek, ez da? Gero nahi baduzue, hitz egingo dugu kasu hontan labur esateko eusko-baskoa da problema ala komeni zaigulako, seguru asko. Ze zabaldu egiten baldin badugu apuru bat, ikuspegia, alegia, aztertzen baldin badugu edo enteratzen baldin bagera Unamunok ze iritzi zaukan beste hainbat hizkuntzari buruz, ba ezin dugu rekuperatu. Ze Unamunok egin zion ez euskara, bakarrik alegia euskaldun, ez. Galegoari, katalanari ezin zuen. Aurreratu xamarrak zeuden orduan ere, gure aldean. Eta, bueno, guaraniari, inken zibilizazioari, gaztelaniak, baino, askoz ere, konzeptu abstraktuagoak zituen zibilizazio bati barre egin zion, hori dana noski kamararen parlamentoaren txaloak jasotzeko eta bar txuleria batean eta gezurrak zanez besteak beste Rosalia de Castrok balioko ezer egin baldin badu gaztelaniaz egin du horrelakoak tekstualki gezurrak zanez orduan hori aparte utziz, zer ote zen hauek oparitzen ziotena edo ematen ziotena Unamun hori? Zeintzen Unamunoren euskaltasun hori zertzen? Oteizak nola esaten zuen el azeliense eta el zero utz eta hori dana, farfolla horren antzeko gauzatxoa da, gauza esoteriko bat. Abendatz da hori zehozer esateko bizi arnaza hau da poema eta liburu horren amaieran poema bat egiten poema Unamuno eta Abendatz hortan poema honek ederki islatzen du zerten espiritualtasun bat, edo alako zerbait da Unamunoren euskaltasuna. Abendatz, eusko abendaren arnatz, gizaldiaren muñorik muñoz gure iraupenaren alatz, eusko bular bakoitzeko zu talaratz,
arnatz, alatz, eta laratz, abendatz. Ikuse zina izen arren, aitorren, belaunekuok, amak aurralez somatzen augu, sabelaren sabel, barren barren, zain tamami tauparazten. Ukanai autenek ere odolean aramate. Gorrota auteken arren, etzegok hiri egiterik alde. Joran urrunak baino arago eta muin barrunak baino bertago, gurekin augu, noranai bidez, geu geran baino geurekinago. Eusko gogoaren gogo. Unamunogan irritza, uzkudunetan bortitza, Xabierrengan asekaitza, Loiolagan etxikaitza, ik garabilskik ta ernaltzen gaituk gizon ta eme, euskotar seme bakoitza. Gizaldiz gizaldi zalko, eusko lortze bakoitzeko abendatz, izadiaren sortze garbitik atorkun azi aberatz. Bizkaimenditan baino ere gure erraietan augu mehatz. Aitonen aitonen baratz, amonen amonen ardatz, Maria gora Maria bera betiko ipar orratz, orratz, ardatz, baratz, mehatz, abendatz. Ire berri kanpotarrek etzekitek, eusko terri nork eusten ote edo zerk laborriz galdetzen ditek. Abendatzek, abendatzek. Horreagatik oroimendi, orai horiamendi eta artxandaraino, gudurik gudu, mundua mundu dedino, baso jaunaren irrintzi beraz zebilek. Abendatzek, abendatzek, ez jakin hori Rolandek. Espiritu gutz aiz, ez soinik, ez noiztanik, ez jauregi ez izenik, izkutuago eta ileskorrago ez dare etxaiek ik iltzerik, jazarka ahala hazi baizik. Aunamendiko errege, errege bezain inude, ibizia izen bitarte biziko zaiguk enda ere. Hau iltzekotan lendanik eu hilbeharko induteke. Abendatz, atz, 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 nork baina iltiroz eguratz. Aberri zuri gorri berdea, emazte duk ireguna, arduru beti etzuna eta azkenik gabe belaunik belaun, damaizkik semetrebeak, batzuk jun ahala besteak, ta sortaldetik sarkalderako, ostadarrean bakaldun, ire erreinuak ezinetzanik ezagun. Mendez mendeko maratonean olimpiade txapeldun, bakar bai ator, taoa, bakar, bak ahaldun. Abendatz, eusko abendaren arnatz, arnatz, alatz, ardatz, laratz, baratz, mehatz, atz, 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 abendatz, abendatz. Hoxe da, Unamunoren euskaltasuna. Omen, edo euskaldun egiten duen indar hori. Mila bat zehun da irurogei eta lauen Harri eta Herri publikatu zen, eta horrek ere horrek mugarri bat ipini zuen gure literaturan, gure euskararen ereduan ere, estandarrean. Eta, bueno, nahiko gauza ezaguna da, eta ez naiz horretaz zehatuko. Bueno, zer esana atera zuen, baino ez da bai da hondi hondirik etzuen, Gipuzkoan oso ondo hartu zen Bizkaiko reakzionarioek eta egin zizkioten olako kopla batzuk, eta ibili zian tabernaz taberna haiek banatzen, baino, bueno, etzan, nik uste dut Euskal Herriak horrelako zerbaiten zai eta beharrean zegoela, eta oso ondo hartu zuen liburua. Batez.
gazteriak eta eztabaidarako gogoa zaukatenak eta kantatu behar zutenak eta erromerietan zabaldu behar zutenak eta bueno. Hola. Hala ere aldaketaren gure kulturarekiko eta gure literaturarekiko ikuspegi aldaketa beste zantzu batean ere ikusi liteke, ez bakarrik obra fundazional batekin. Nei oso adierazgarria iruditzen zait, Zeruko Argian entrevista bat egin zioten Oskillasori. Honek, Oskillaso, Jose Basterretxea, Madriden estudiante zela, egin zituen olako kronikatxo batzuk gerra horretik. Zoritxarrez ez da oso ezaguna bere obra, ez du, ez zuen publikatu editorial eman dezagun normaletan, eta, bueno, pena da, baina oso tipu interesantea da, ikusiko zuenez, entrevista honetan. Oskillasori galdetu zioten, ja, pixka bat, nondin nora, euskaldun du zen, tabar, hau ere euskaldun du egin baitzen, bazet horren, beste euskaldun klase diferente bat, ezta? Alegia amaren bularretik hartu etzuena. Oso interesantea da. Asko zere praktikoa da guretzako. Ba, galdetu zioten da erantzuna. Galdera ba, ze nondik nora eta ber. Ba, no, nola euskaldun du, eta Axularrek gero azkeneko argitaratzeagaz biztu eustan zehozer euskarazko gaietako zaletasuna. Baina lehendik ez ebez, uste dut ez deutzatela zor ezebe euskaltzali euskaltasunaren gaindegitik, baina bihotzetiko eskerrik beroenak emon behar dautzadaz euskararen arerioi. Asko lagundu deustelako euren gorrotoagaz neure euskaltzaletasuna sendotzen. Urten herritik 17 urtegaz eta bete ibilinaz euskaldunekaz. Erdal herrian bete euskeraz egiten lanetik urtendako denpora guztixen. Hau Iruñera etorri arte. Hemen isa 10 urte daroadaz, baina hemen ezin dut egin Madriden eta Erdal herriko toki guztixetan egiten nebana. Ezin batu euskaldun kuadrila bat. Nere lagunak euskaltzaleak eta euskal apellidoko jenteak dira, baina erdaldunak. Ona etorri arte sekula jaso etxatana jasoten jat hemen. Erderaz egiten dut lagunakaz. Hau, etzan inor, esaten hau esatzen. Oskillaso bai. Euskal literaturari buruz zein da zure iritzia? Hizkuntza oso ederra da, edozein hizkuntza bezain ona idazteko. Erdera baino biziagoa. Literaturea oso txarra. Espainolez izan ezik, ez dut ikusi euskarazko liburuak bezain txarrak. Gure gerra ostean sortu dute dugu beste hizkuntzetako liburu on horien parekorik. Geniala, nire ustez. Horixeren poema ospetsua euskaldunak irakurri dabenak dinoe, beraz, aitortzen du ez duela, seguru irakurri zuela, baina, bueno, baina et atrebentzia bada. Irakurri dabenak badinoe, mundu onenetarikoen artean ipini litekela. Beste gauza bat beba daukagu, Kurloiak, bere liburua, berak publikatutako liburu, Kurloiak, munduko liburu guztien arte lotza badrik ipini litekena, gaindegi batetik begiratzen bada, perspektiba, esan nahi. Beste literaturetan liburu bakotxeko, bost irakurle egoten dira gehienetan. Kurloiak irakurle bakotxeko 10 liburu dituz. Hau, bentaja handia da irakurlearentzat. Loitzen, zigintzen. Jakonian, beti erosilei beste bat. Barri-barrisa. Mila atara eta 100 irakurle baino, ez dote zeuki. 10 tokatzen jakoz ba irakurle bakotxari. Hau, munduko liburu guztixagatik ezein laitek esan. Baina, horrekin batera, badator, espiritu badator, ez da, nik barri egiten dioto, ni, baina, ozera, 10 urte lehenago, hoi Mirandek entrevista batean esan zuen, ba, hainbat hizkuntza zakizkela berak, baina jo, euskeran hainako pobrezia literaturen etzula bakar batean ere ikusi.
Ba, baina ua Parisen zegoen, eta handik eo zer gauza, baina Iruinen dago, eta hone gainea humorez dio, eta katxondeatu iten da gutaz, totore. Argian, orduan, hasi zen azaltzen ere, Idoiaren egunerokoa atala, Idoia Auñamendi ere sinatu zuen, pensatzen dut Idoia Estornesena zela. Idoia Estornesena. Emakume kontuak aipatzen zituen. Baina, batez ere, 64an, Gazte Naiz izeneko sari bat sortu zen. Orrialde betea zen, etzen sail txikia, orrialde betekoa zen, eta 3-4 artikulu azaltzen ziren aldiro. Eta hemen, 65-eko ekainaren 6an azaldu zen lehen atalau, ez lauan, lehen esan dudan bezala. Ramos Aizar Vitoriaren artikulu batekin. Ramos Aizar Vitoriak lehenago ja elkarrizketa batzuk eta kirol erreportaje batzuk eta egin zituen. 6 astean artikulu bakarra agertu zen sail horretan beti Aizar Vitoriarenak. Eta hauxe dala esan genezake barruak eskatuta Aizar Vitoriak idatzi zuen lehen artikulua hori, horra saldu zen hori, aurrez hainkarguzkoak zirelako. Eta 6 artikulu horiek hildo bat markatu zuten, tituluetatik bertatik. Jaiak atxeden, gazte zarrak, egin beharrak, ez naiz jatorra. Badator, zerbait. Eta hor, emakumezko multzo bat hasi zen kolaboratzen. Garbine sinatzen zuen batek, Mari Carmeneo, MK Uranga, Mari Beltz, Ane Garin, Mari Carmen Garmendia, gero konseilari izan zena, izango zena, Arantxa Gurmendi, Maji, Miren Olarreaga, Begoña Arregi, Itziar Bikendi, Alberditar Miren Itziar, sinatzen zuen bat, Maria Luisa Olazirregi, Ikerni Irizar, Mirentxu, asko, asko. Eta danak, noski ba, emakumearen ikuspuntu zea bat. Eta, ba, mutileetan, Iñaki Beobide, Iban Sarasola, Ramon Zezo Vitoria eta Gomiga. Bueno, artikulu bana edo irakurriko dizuet, ba, ikusteko ze suposatu, ez da bai da hondiak eta egon ziren, gai hoiei buruz, hauek aipatzen zituzten gaiei buruz. Eta Aizar Vitoriaren bat irakurriko dizuet, eta aia. Ez naiz jatorra. Ez, hau ez. Bueno, ez zela, jatorra ba, txapela ibiltzen etzuelako, erromeriak etzaizkiolako gustatzen, bersolariak ere ez, eta bueno, olako etzalago jerrin jaio, horrelako zeak, eta ez zintzula jatorra izan horren gatik, eta bueno, katxondeoz edo, eta azarretu zitzaizkion. Eta beste artikulu bat irakorriko dizuet, oso, nik uste dut, aktualidadea edukiko duela beti. Maila, ezea, edo zeinal horretan. Titulua, nahi eta nahi ezkoa. Duela egun gutxi, hizkuntza eta literatura dominatzen duen euskaltzale zahar batekin elkartu nintzen. Batzuetan pozik mintzatzen naiz berarekin, oso jakintsua denez, ikasten baitut zerbait. Beste batzuetan ordea, ez nago zeharo akord bere iritziekin. Baina gaur nere asmoa euskaltzale zahar horrek esan zidana kontatzea zen bakarrik. Zer esan zion? Hauxe. Gaur egunean irakurle baino idazle gehiago gaituk. Une batean alizango zen. Hau esan zuenean, niregatik zuzen-zuzenki esaten zuela iruditu zitzaidan. Nere iritziz, ez bai zuen nahi esan idazle asko ginala, edo zeinek idazten zuela baizik. Eta alde batetik arrazoi apur bat bazuela iruditu zitzaidan. Izan ere, hain euskaldun gutxi gera, eta eratzen dugun zirkuloa hain da txikia, oraindik an oroitzen naiz zelan sartu nintzen euskal giro horretan. Nahi duk antzerke egin? Galdetu zidan batek. Txoratu egin alaiz, erantzun nuen, sekulan ez diat egin, gainera nik ez diat balio. Jende faltan gaudek, paper txiki bat bakarrik, eta horrela hasi nintzen, jakin gabe antzerkia egiten edo egin nahia. Bakar-bakarrik, euskera zela eta ni euskalduna naizelako, batira, antzerkitik irratira pauso bat.
Eta horrela, euskeraz zelako eta euskaldun bezala beharturik nengoelako eta batez ere besterik etzegoelako, mila istilutan sartua aurkitzen nintzen. Aurkitu nintzen. Leku guzietan arpegi berdinak ikusten dituela, zer esanik ez. Idaztearekin ere berdin gertatu zitzaidan. Zuek, irakurle maitiok, esango dezute izugarrizko aurpegi gogorra dutala, jakin gabe idazten hasi naizelako. Alde batetik, etzaizu errazoirik falta. Egia da, nire idazteko erak, estiloak eta gauza horiek, niri ez didatela burua uste handirik ematen. Eta bakar-bakarrik aldutan ondoen nire ideiak zui idazten saiatzen naizela. Lehendabizi ikasi egin behar nukela, egia horixe, baina norbaitek idatzi behar du. Eta lehenago esan dutan bezala, niri besterik ez zegoela esan zidaten. Neronek ongitxo ikusia dut. Ben baino gehiagotan galdetu diet asko ikasi duten hoiei, guri hizkuntzaren berezitasunak aztertu dituzten hoiei, noiz hasiko diran, beraiek, eta ez dakuatea denborarik ze ikasten ari dira. Eta bitartean, hala jo, nahi derri hor konformatu beharko duzuen erekin. Hoiek dana ikasten dutenean, irakurri al izango duzue artikulu ederrik. Baina bitartean, nirekin konformatu beharko duzu. Genial. Hor, artikulu gehienak olakoak ziren, zirikalariak, bueno, modernidade zea bat, jeie musikaren aldekoak eta horrelakoak gauza beldurgarriak. Eta baino bazan beste estilo bateko zea bat, idazle bat, gerora, idazle bezala karrera ez du egin, ikerlari eta olako gozak eta biografiak egin ditu, eta bar, baino sekulako eskua zeukan. Zaitar bitori, baino esku hobeagoa zeukan, orduan, eta izkeraren eta dominioa zer esanik ez. Eta irakurri nahi dizuet, ola, apaiz gaztea zen orduan eta Bilboko leku txiro batean zegoen. Eta saltxo bat egin zuen Bilbo hegaleko historioak izenez, eta Angel Zelaieta da. Gaur arratsaldean Bilboraino ailegatu naiz pelikula bat ikustera. Eguzki epela, giro biguna, arratsalde gustagarria, tani motorraren gainean Bilboruntz. Lengo burdibide batetik gurdibide. Behera, gero karretera generalean zehar, motor gainean Bilbora zinea ikustera. Pelikula polita izan da. Ez da egon jente askorik eta egoan jentea denbora pasa sartu zala ez irudian. Begira nengoan begira, baina nere herrikorik Bilbo hegal honetakorik ez egoan inor. Gero barriro motor gainean guanteekin kaskoarekin eta bakarrik Bilbo hegal honetara itzuli naiz, behetik gora burdibide batetik. Nere barruan beste persona bat egoan eta ni kaminoari begira txofertzen nentorrela, gidatzen. Txofertzen nentorrela, barrutik preguntaka egoan. Beste persona hori. Bal daukak deretxorik olain alaiki eta zinera joateko ireak lanean triste diarduenean, ire umeak zikin xamar jantzirik, barrio zikin horretan, joko zikinak egiten diarduen bitartean, ire barrioko andrak ontzia garbitu ondoren, etxaurrean eguzki epeletan erropa zarrak erreparatzen diarduen bitartean. Bal daukak deretxorik ire jentea ertzean bizidan bitartean, i hortik ziar alaiki kamino barrietan zer zinera joateko. Bal daukak deretxorik ire jentea berriro triste, barrio triste batean, buruak eta soinak triste jantzirik dituen bitartean, i uri dotorera, zine elegante batera, motor gainean joateko. Nere barruan etorren persona hori oso kargantea da. Banengoen ardaua eskeni, mozkortu eta isildu eragiteko tanbe, baina etza nola izan. Pentsatzen jarri naz, tanere jenteak berak egin taberetzat dan zine bat zelan egingo pentsatzen lokartu naiz. Eta hola, gizona eta kafitesne basua oso polita, eta gero beste liriko bat, izugarri melankoliko eta aldi berean indartsua iluntzian. Iluntzian ateratzen dira solo eta hortuetara zehar bariak, karakolak, freskura giruan beren janari bila, buruak despejatzera, tamaitasun zereginak egitera.
iluntzean erretiratzen dira langileak beren etxetara, lanak nekaturik, ordu astunez makurturik, kezikinez baltziturik. Erretiratzen dira asko eta asko behetik gora, oinez eta oinazez, beren familien gana, semen biguintasuna ingurura, emaztearen maitetasun besoetara. Batzuk. Beste batzuk iluntzean bertan ateratzen dira lan egitera, produzitzera, jornalestu eta derrigorrezko bat irabaztera, iluntziaren freskuran zehar, talien ilun eta zaratatxura. Batzuk. Beste batzuk, jaiko joaten dira desio eta arrokeri miserables jantzirik, jaitokietara, automobilean, arkandora zuriekin, moda-modako jantziekin, joaten dira sobra daben diru ustela gizonta emakume negozientien kabaretetan entregatzera, nahiz frontoi aberatzetan desprezioz jokatzera, edo eta penak ardaun arrasez itotzera, edo eta nunbaiten figuratzera. Iluntzian ateratzen dira eskontideak, kontu handiarekin eta samurtasun bigunarekin, seinalatutako zitara, arduraz eta pozez, eskuak eskueri emoteko, atzemarrak ikaraz eta goxotasunez kuruzatzeko amodiotan. Jartzen dira herriko bankuetan freskuran, beren bihotz beroetan iruntz intza, me eta biguna kokatzen dan bitartean. Maiz zinean sartzen dira, pantailako irudiak zutan jartzen ditu, iluntasunak defenditzen ditu, eta lotsa barik lotzen dira. Iluntzian ateratzen dira freskuran eta ilunean, eskontide pobreak eta aberatsak, amodioa esperantza eta ilusio beti barriz jokatzeko. Iluntzian ateratzen dira beren etxetatik kaletan zehar, gizartearen barren-barrenera onetxeik, gizon prestuak, abade ekintzaileak, gazte kezkatiak, jente ausartak. Ateratzen dira freskuran eta ilunean jende pelak zututzera, lokartuak esnatzera, itxueri argi egitera zapalduak beren lokarrietatik askatzera. Ateratzen dira arduraz eta gogoz, sakrifizioz eta pozez indarrez eta leginez, freskuran berotzera, ilunean argitzera. Iluntzian erretiratzen da bere terrenuetara eguzki biribilta diztiratsua. Erretiratzen da gizon handi eroriaren gizan. Erretiratzen da erretirauaz. Bere ondotik zugo riska eta diztira meheiak izten dituala. Bitartean, iluntzian, ateratzen dira izarrak. Ba, zora garria. Eta, atal horrek, gazte naiz, zu azpiataltxo bat atera zuen hemen gazteagoak izenarekin. Ta horasi ziren idazten 17, 18, 19 urteko kuadrilla bat. Hor nabarmenenak ba Josemi Zumalabe, Rafa Egiguren eta Antxon Santa Maria, Carlos Santa Mariaren semea. Semeetako bat. Ba, beste ordu laurdentxo bat edo daukat. Ia. Amaitzen duan. Edo eta ningo dugu. Ez. Ba. Artikulu bana irakorriko dizuet, ba, ikusteko hauek nolako heldutasuna zaukaten. Josemi Zumalabe, ardo beltza, 77 sortu zen, hau, 75-78 iraun zuen gazte naiz, sail horrek. Josemi Zumalabe, ardo beltza da, ardo beltza, ba. Keak begiak kiskaltzen zizkidan, maiaren inguruan gazteak, basoago apean, eztabaida bizi batean. Ordurako nekaturin nengoen eta keak ardoak eztabaidak nahastu ninduen osorik. Nere aldamenean zegoenak bultzada triste batez alkia atzeratu zuen. Nik ere berdin egin nuen. Isilune baten ondoren, maiari begira esan zidan. Hor zegok Euskal Herria. Irriparre ginion, baina nekian, panekian zergatik mintzo zen. Horrela. Maiean nastea eztabaida kea, gehiago urrutiratu ginen, ahotsa gora eta bera zebiltzan, urrutiraturik begiak baketo zitzaizkidan, eta nere pentsamentuari erantzunez, nere albokoak.
nazpilutxean sarturikago eta ez duk ezer ikusten, irtetzen naiz eta iriken iriki egiten dituk begiak. Isilik jarraitu nuen, albokoak esandakoari sustraia ezin aterarik. Maiean ahotsak haunditu ziren, gogor zihoazen alde batetik bestera, hitzez hitz, nahastetik nahasira, berriro, hor zegok Euskal Herria. Berriro ere konprenitu nuen, irriparra, lagun egin ginen, hasieratik ez nuala ezer esan konturatu nintzen eta bera ere baietz uste dut. Hala ere, ez genduen egoera txar batean, maiari begira laguna aurkitzen ginen. Zer esaten zuten hartu nahirik jarri nituen belarriak. Espainolistak, burgesak, espainolistak, Egundo entzundako poema txarrena zela pentsatu nuen. Nere lagunak parre egin zuen nere begira eta berriro ere nik pentsatutakoari erantzuna. Mai hortan bizia faltadek poesia pitin bat. Asperturik altza eta kalera jo genuen. Haize preskoak arpegia lastandu zigun. Baino, haize preskoak ez dit burutik maiaren irudia kendu. Berriz erean, keartetik arpegiak, aboak hitzez beteta, arpegi batzuk begiratzen gelditu naiz. Ez nituen garbi ikusten batzuetan ilun, bestetan beltz, ez zirela berdinak pentsatu nuen. Hontan garbi, nere lagunaren arpegia ikusi dut, eta bere hitzak entzun beti bezala nere pentsamentuari errespuestan. Bi arpegi eta bihotz bateko jendea, behin ere ez dut sinistuko. Itxusia iruditu zitzaidan eta egia. Garbi ikusi nuen eta nola ez akornengoen bere lagunarekin. Ardoa, kea, gizonak eta inoiz entzun dudan poema txarrena. Itziar Bikendik, hau oso aktuala izan liteke, onparle franze eta euskeraz. Ostegun arratsalde batean, hegoaldi ederra zegoela eta Donostiako kaialdera aurreratu nintzen. Jende asko zebilen, arrantzaleak, turistak eta gure antzeko ikasle batzuk ere bai. Txalupa batin begira nengoela, apaiz bat aurreratu zitzaidan. Txamarran eraman, intziniagatik edo, oargi deba, obra atletiko-rekreatiba de Gipuzkoa, zen hori, gazteak horri, ibiltzen ziran ginean. Txamarran eraman, intziniagatik edo, ezagutu nindun. Ardandegi batean zegon idatzola, arbela esango genuke gaur egun, erakutsiaz onela mintzo zitzaidan. Hemen bai ederki, erakosten zidan tokira nere begiak bihurtzean harriturik gelditu nintzen, onparle franze eta euskeraz. Jauna, hitz horiek pozgarri aldira zuretzat, baneretzat ez. Eztabaida txiki bat sortu zan bion artean. Bio geunden harrituta elkarri lehendabiziko aldiz zuzendu genizkion hitzetaz. Apaizak oker ikusten zuen, euskera maite eta euskera mintzatzen zala adierazten zuen idatzola ez onartzea. Nere aldetik, hol hori Madriden edo Parisen ikusi banuan postuko nintzan, baina Euskal Herrian inolaz ere ez. Euskotarrak euskaldun bagina eta behar bezala jokatu, ez genduke hormetan euskeraz mintzatzen da eta paparretan euskaldunok euskeraz adierazi beharrik, baina gure nortasuna galtzen goa, zoritxarrez, eta honek behartzen gaitu gure herrian Euskal Herrian gure hizkuntza atzerritarren pare edo beherago jartzea. English spoken, on parle franse, euskeraz mintzatzen da, inun ikusi aldegu se habla español. Gure hizkuntza oso gutxik dabilkigu eta ibiltzen dan tokietan gauza ikusgarri bat bezala adierazten da. Askok hau egite euskarari garrantzia ematea dela esango dute. Ez naiz iritsi berdineko. Gure nortasunaren jabe bagina, ez genduke gure hizkuntza ibiltzea harrigarritzat jo eta adierazi beharrik, beti gure Espainetan izango balitzake. Odol eta izen euskaldunak ditugu, baina nortasunanik ez dakit nongo. Gureak ditugun hizkuntza eta kultura, panpin batzuk bezala darabilzkigu. Eutsi deiogun gure osaketari. Gogoratu gaitezen Euskal Herrian bizi geran euskaldunok ez dugula behar bezala jokatzen. Euskaldun, euskal heledun, ez diranei erakutsi diegun, diegun, diezaiegun. Gure hizkera, ia lehenbailehen euskaraz mintzatzen da, idazte horietatik hizkutatzen diran, ez euskara denok baztertu dugulako, baizik beste hizkuntzarik ez darabilkigulako. Ba, Antxon Santa Mariak ere euskal sentimentua izeneko bat oso polita. Ba, eta hau, honekin ja, amaieraren hasiera izango da. Behan du, hasiera zazpiterritan hasiera, eta orduan, bueno, saiatuko naiz. Ba, kontrolatu indute, barkatu.
Rafa Egigurenen artikulu bat, honek kate handia sortu zuen da. Arazo garbi bat. Mutil batekin manteni dut eztabaida bat eta oso interesgarria iruditu zait hemen komentatzeko. Adibide bakar batekin berehala konprenituko duzute haren pentsaera. Esate baterako euskal eskolak egitezkerotan zion, Donostin edo Usurbilen edo egin behar badira, egin behar dira, ez Etxabarrin edo Barakaldon. Hango jendea ez da euskalduna, erralduna baizik, haien hizkuntza kastellanoa da, ez euskera. Horregaitik jarri behar dituzute hemen ikastolak, eta esan. Zelaieta bururatu zait, karta bat zordizut, ta konprenitu dut haren lekua, Zelaieta gehantzeko zerbait esan zuen. Lan zaila benetan. Jarraitu dugu, ez da bai da. Esan diot alegia arrasoker zebilela, ikastolak Barakaldon, hemen baino, gehiago behar direla. Hemen euskera mintzatzen dela oraindik, han berriz dirudienez galtzeko zorien dagola, hitz batez, gura Euskal Herria dala. Iardetxe dit, baina erderaz hitz egiten baldin badakite, zergatik ikasiko dute euskera, erdaldunak dira, zertarako euskera. Gauza jakina da, eta dokumentuen bitartez demonstratu liteke, diskusioen bukaeretan, bakoitzak hasieran zeukan ideiarekin segitzen duela gehienetan. Noski, gurean ere bai. Hau dela eta alegi bat agertu diot Kristoren antzera. Ara, esan diot, i marxista iz, ezta? Baina munduan, ehorrek badakik, jende eta jende asko dago marxista ez dana. Alaz ere, ik ire pentsaerara bihurtu nahi dituk, eta horra bil. Orduan, marxistak ez badira zergatik ez dituk paketan usten. Segitu dezatela orain arte bezala, ordea ik ezetz erantzuten duk, daukakena, dakikena, eman behar dekela diok. Antzeko zerbait gertatzen da euskaldunekin ere. Hango herria, Barakaldo, Etxabarri, Euskal Herria da. Ta hango jendeak euskaldunak ez badira, beste gertakizun oso luze batzuengatik da. Ez ditut orain kontatuko. Beraz, arazoa betiko handatza. Euskaldun izan edo ez izan. Alegia, marxista euskalduna edo marxista erdalduna. Honek ez zuen alakorik esperoko Rafak seguru asko, eta ez dakit personalki idatziko zioten gutunen bat edo idatziko zion. Haus, berehala hartu zuen erantzuna, eta hause da, erantzunaren hasiera, zu Egigurin mutil gaztea, entzui da zu. Esaldi, espero dut idatzi zuen ari noizbait damutuko zitzaiola edo ze, zurekin sartu nahi dut nire burua izpidean, zure lagun marxista horrekin izan duzun sesioa dela kausa. Izpidea sortu nahi dut ez diskusioa, txit ongi baitiozu diskusioen bukaeretan bakoitzak hasieran zeukan ideiekin segitzen duela gehienetan. Az gaitean izpidean atera ditzagun arrazoiak, izan gaitean persona formalak eta bila dezagun egia. Gauza batez, bainago komentzituta, Etxabarriko San Antonio auzoan bizi diren erdaldunen aurrei euskal eskola batera bultza eta obligatzea derechoaren kontrago bidegabe bat dela. San Antonio Etxabarriko atera dut hortzera, zuk aipatu duzulako, zuk ekarri duzulako paperera Angel Zelaia eta Apaiz Gaztearen izena, eta horrekin toreo gaietan esaten den bezala, zezena kuadratu didazu. Diru, alegia, akatzeko, akatuko zaitu, alako zerbait, matxakatuko zaitu, hasieran zegoen, Egiguren Gaztea entzoi dazu, zu Egiguren. Dirudienez, bertan bizi den jentea ez duzu ezagutzen. Koreanoak deitzen diete, mesprezioz tratatzen dituzte, haietzaz burlatzen dira. Nire fabrikan, ez da nirea zentzu burgez batean, alegia, nire fabrikan bilangile San Antonio tardaude, ozentzio eta esaiaz, eta senyor Aresti, mucho recuerdos de Don Angel, eta olako, eta. Ez nazu konprenitzen Egiguren. Betitik ibili naiz hoien artean, orain auzo popular batean bizi naiz hemen basurtun. Nire portalean 28 familia bizi gara, hiru euskal deitura daude bakarrik, aurreko transportista txorierritara, beko erlujero Donostiarretan, hirurak Andre Gaztalarrekin ezkonduak.
Hau ez da Euskal Herria, hau Erdal Herria da. Lehengo egunean gure artean egon zen Jesús Alonso Montero Gallego idazle handia. Hau esan zigun. Llegamos al convencimiento de que Bilbao es una ciudad castellana y podemos empezar a comprender el problema vasco. Nire Erdal soneto bat honela hasten da. La voz no dice nada, solo chilla. Es el pueblo de Uribe empobrecido, acá y allá nacido. Más allá de portales ve la villa, desarrapada Miravilla, Neguri embrutecido, Deusto adormecido. Esto ya no es Baskonia, ya es Castilla. Gaur egunean, Bilbao, Etxabarri eta Barakaldo Erdal Herriak dira. Hemen euskaldun batzuk bizi gara, gure aurrentzat euskal eskolak eskatu behar ditugu, ez hortik ikusten diren ikastola burgesak. Hori izanen baita gure libertatea, ukatzen dizkigutenak izen erraza dute. Baina kale arte honetan dauden erraldunentzat euskal eskolak zabaltzea, eta bertara erraldun umeak bortxatu eta behartzea, hori fasismoa da. Eta gero ba, gallego bati kaita apurtu ziotela batzuk eta hola dio. Bueno, Gabriel Aresti da bere euforia hoitako batean. Arrazoi berorrengatik ermuko gallegoen aurrentzat eskola gallegoak zabalduko nituzke. Arrazoi berbero horrengatik ez nituzke Zabarakaldoko eta Etxabarriko aurre erdaldunak euskal eskoletara obligatuko. Naiz eta horretarako nire arrazaz, leinuaz, hizkuntzaz, herriaz eta askaziaz ukatu behar dudan. Maiteago izan behar baitut erdal gizon bat, ezen ez euskal piztia basati bat. Tremendismo ze hori. Bueno, eta Arestiri ere uste etzuen tokitik etorri zitzaion erantzuna. Carlos Santa Maria oso zon interesantea eta importantea urte hauetan, honek predikamento ahondia zaukan erdaldunen artean ere Pax Christi nazioarteko erakunde bat katolikoa eta, bueno, Donostian, bueno, aparte ezea meteorologikoko zuzendaria zen, matematikoa eta zientzietako gizona, kultura ahondikoa, erderaz idazten zuen, euskeraz ere bai, ikasita, doktore eta Antxon Santa Mariaren aita zen. Eta honek honela Pax Christi hortako nik uste idazkari, nazioarteko idazkaria etzakitu urte hartan edo garai hortantxu izan zen. Ba, bazen norbait Donostian eta Euskal Herria. Gabriel Aresti adiskide eta idazle ospetsuari. Ironia dago tituluan, idazle ospetsu, nola sartu zara gazteekin horrela. Zehar bidez. Adiskide jator hori, gizonetan argita garbi jardun behar da beti. Zure azkeneko idazkia, Bilbaoko Erdal Herritik izenekoa, egiguren gazteari jarria, etzait gustatu. Nere ustez, sofisma batzuk sartu dituzu saiortan bertan, barkatu adiskidea hobe beharrez nabilkizu. Enez hartuko idazki honen buru guztan guztietan, jakina, gauza bat besterik ez dizuta aitatuko nire desakortea jakinarazteko. Zure erderazko soineto ederra, baino ederragoa iruditu zait. Bere ritmoa, bere soinua oso polita da benetan. Ez berriz bere argumentoa. Zuk hau diozu zure sonetoan, la voz no dice nada, solo chilla, es el pueblo de Uribe empobrecido, acá y allá nacido, más allá de portales ve la villa, desarrapada Miravilla, Neguri embrutecido, Deusto adormecido, Neguri, esto ya no es Baskonia, Neguri embrutecido, Deusto adormecido, esto ya no es Baskonia, ya es Castilla. Ez gizona ez, herri bat txirotua, lotua, zarpaila, astotua, gorria delako, Castilla izango da? Nondik atera duzu Kastilla iduri hori? Barkatu, baina zure silogismoa ezin onartu dut. Kastillaren aldetik nik protestatu behar dut agerpen horren kontra. Nik erdi gaztelar naizen aldetik nire aitazana aldeontara Burgosetik etorri izan. 20 urte zituela 1864 urtean. Ezin permititu dizut horrela mintzatzea. Begira, Gabriela deskidea, zuk soberaz dakizun bezala, zubizizaren herria ez da Kastilla inolaz ere. Euskal kapitalismoak Euskal Herri bihotzean sortutako monstru bat baizik. Naste borraste izugarri bat, ari marigabeko gorputz bat, zuk diozun herria.
Han hemendik etorri diran jendeak bere lurra laja dute, betirako utzi, eta beste lur baten bila etorri dira. Biharko egunean, beren semealabak euskaldunak sentituko dira. 8 izenak euskaldunak dituzten askok baino gehiago. Eta guk, Euskal Herri hontan orain bizi garenok, zer eskaintzen diegu, zer eskaini aldiegu. Nahita nahi ez lur berri bat, txoko berri bat, berotasun berri bat. Nondik atera duzu arestia dizkidea, inork jende horri euskara bortxaz eta indarrez erakutsi nahi dionik. Horrelako gauza pentsatu duta ere, zeinek egindu. Nik hau esaten dizut, kanpotarroien seme alabak, ehunaka etorriko dira, ehunaka euskara ikastera nahiko euskal eskolak izango diren egunean. Gizonek, gizon guztiek lur baten amorea behar dute, zuhaitzak eta plantak bezala, lurri gabez da egiazko bizirik biharko edo etziko egunean, jende horren seme alabak ohuka eskatuko dute euskal kutsua. Baldin jatorrizko euskaldunak hortaz ez bazitzaien mintzatzen, ez balira, ez balitzaien. Harriak eta hodeiak mintzatuko zaizkie, eta euskaltasun berri bat sortuko da beren bihotzetan. Nere ustez, egiguren gaztea etxe bilen ainoker. Bueno, horrelako kontuak, eta, bueno, asko zere luzeago izan zen asunto hau, eta, garai hortako beste eztabaida handi bat, naita seguru asko Jose Azurmendik sortu zuen halako artikulu labur batekin, baina zertarako eta zergatik eta zertarako euskaldun. Han ere Unamun aipatu zuten da horralko gozakoan. Amaitzeko, guk maitatu izan dugu historikoki euskara, ba, antxinakoa dalako, Espainiei, erromatarren garaikoa baino lehenagokoa dalako, munduko honena dalako, zeruan hitz egiten dalako, jainkoaren zera dalako, bueno, dalako, hainbat apaingarri erantzi dizkiogu hizkuntzari. Halako batean, Gregorio Mujikak, oso idazle interesantea eta gaur egun ez ezaguna guztiz, prentzako idazle. Horako salto bat eman zuen. Nik ez dut euskara maite antzinakoa delako, ederra delako, edo ez. Euskara zatarra balitz berdin-berdin maiteko nuke. Nerea da eta maite behar dut. Nire hizkuntza maitatzea sortzen zait. Ez dut arrazoi ekstra bat behar maitatzeko. Nola baita esan, ez du, etzun pausan, ni zor natzaio izkuntzari talakoik etzun garatu hori, baina hortxe utzi zuen, nola baita esan, aukeran. Urrengo pausoa, Gabriel Arestik eman zuen, eta Gabriel Arestik bi edo hiru zea desberdinetan, garai desberdinetan esan zuen, nik ez dut euskera maite. Aka, hori miziko oportunista bat edo nik euskara behar dut. Eta izugarrizko jauzia da. Sentimentalismotik beste erlazio klase batera pasatzen da horrela. Nik uste dut eta horrela Konradi inglesarekin gertatu zitzaion antzeko zerbait gertatu zitzaiola Arestiri euskararekin, baina baita alderantziz ere. Nik uste dut euskarak behar zuela Aresti. Nola baita esan, euskara liluratu egin zen Arestirekin. Lotsagabea, ausarta, estiloa, sentsibilidadea zeukan mutil gazte arekin. Eta uste dut oraindik ere euskarak Aresti behar duela. Aresti zurrumbilo hontan, oso polita da, bestalde, Arestik zurrumbilo bat edo
nolabait adierazi zuen edo anunziatu zuen bere eztabaida hau baino hiru urte lehenago, 1964ean, euskal kulturadun utzak izan ezin izan bagintezke, asma dezagun kultura berri bat, munduko kulturaren abanguardian martxa gaitezen. Alduguna salba dezagun, eta apur hori eraberritu dezagun. Ateratzen denarekin munduari desafio diogun. Horrela salbatuko gara. Zurrumbilo horrek, nolabait, eta desafio horrek, eta harrapatu zuen bera ere. Kultura berri hori umotzen hasia zen, eta arestik berak ere lanak izan zituen, une batean baino gehiagotan, egokitzeko eta asimilatzeko. Eta ba hori, baina nekez, zalantzaz, kontradizioz, aurrera pausoz eta atzera jauziz, bazetorren euskaltasun, euskalduntasun modernoaren edatzailea izan genuen 1963 hartatik aitzina Zeruko Argia aldizkaria. Euskal Herriak ontan iraunez dezan saiatu zen sutsu garai hartako gazteriaren multzu kontzientziatu ura. Eta abendarenetik etzetorren atz ernagarria eman zigula esan genezake. Honik ala uste dut bintzate.